Bueno, aspaldidanik Irunen pilota eskuz etzela horrelako talde bat sortzen, eta pasaden otsailean txiki pilota eskola sortu zen, udan eta azken hilabetetan zenbait ekimen antolatu dituzte, eta aurten lehendabiziko aldiz pilota eskola egonen da ikasturte honetan Irundar eta eskualdeko guztientzat. Eta gaur gurekin Ainhoa Moron eta Idoia Karrera ditugu gurekin, beraiek atxiki pilota eskolako kideak dira, eta zuekin egonen gara gaur hortaz solasean. Zer modu zaudete? Ongi. Pues ondo bai. Bueno, asteko aipatu dugu, otsailean hasi zenutela, atxiki pilota eskola hau, orduan sortu zenutela. Ez dakit, aipatu dugu, igual azken aldian pilota pixka bat baztertua zegoen Irunen, eta horrekin lotua ikusi zenuten behar bat hori sortzeko Irunen? Bai, hori da. Bueno, guk betidanik izan dugu zaletasuna, gu arituak gara, gaztetan eta txikitan pilotan, eta ikusten genuen pilota eskola lehenago bazegola, desagertu egin zen, eta azken urteetan ematen zuen behintzat, ez zegoela inundika mugimendurik, eta azkenean gure kabuz hartu genuen iniziatiba hori, eta bixe, azkenean sortu genuen pilota eskola, bai. Bai, otsailean hasi, eta egia esan ez genekien sobera ze harrera izanen zuen herrian, 20 bat aurre apuntatu ziren, eskuz eta palaz aritzeko zerarekin, eta aurten irailean hasi gara berriro, eta bagoaz, poliki baina bagoaz. Aipatu behar nizuen, nolabait errateko zerotik hastea horrelako pilota eskola bat, pentsatzen dut hasierak ez direla errazak izanen, eta behar duzuela pixka bat jendea hurbiltzea zuengana, hau ezagutzea, eta jendea animatzea, ez? Horretarako erreferenteak agitz importanteak dira, ez? Ikustea, ez? Helduak edo ingurukoak pilotan ari direla, aurrentzat ere, motivazio bat izanen da hori, hortan, hasteko. Ez dakit, zerbait berezia egin duzuen, edo hasieratik zerbait berezia planteatu zenuten, horretarako ez, pixkat jendea hurbiltzeko zuengana, eta probatzen hasteko, edo, animatzeko. Nik uste dut, holako kasuetan lehenengo gauza ezagutaraztea pixka bat, ez? Jendeak parte sentitu alizatea, egia da pilota Irun izan dela pelota kultura handiko herri bat, baina azken urteetan pilota eskolarik ez zegoela eta behar hori erantzun nahian, ez? Eta jendea hurbiltzeko iniziatiba desberdinak egin ditugu. Berez, egia da, hasieratik planteatu genunean udalekoekin eta Irungo beste klub batzuekin harremanetan jarri ginen, beraien babesa izan genuen Ramuntxo eta udalaren bereziki hasieratik, eta agian beraien arrimoan egin dugulako ere bai izan da errexagoa hasiera. Oraintxe bertan egia da, kurtso hasi dela eta konturatu garela, kurtso hasiak dauzkan mugak zeintzuk diren, aurra asko oso sartuta dela beste kirol batzuetan, eta zailagoa dela beraien gana iristea. Orduan hortan gabiltza, oraintxe pixka bat jendea erakarri nahian edo gauzak egiten. Bai, pixkanaka aldugun moduan hori bilatzen. Bai. Hala ere, maiatzetik ona, edo txailetik hasi zinetenetik ona, zenbait ekimen edo irteera antolatu dituzue. Pesatze dut helburu horrekin ere, ez? Jendea animatzea ezakit, sare sozialetan ikusi dugu, artikutzara joan zinetela denak elkarrekin, pixkat taldea egiteko pensatzen dut. Olasagardotegiko txapelketan ere, pilotari batzuk izan zen dituztela bertan parte hartzen. Kontatu pixka bat ze ibili zareten egiten eta nola joan den? Egia esan ikusten genuen pilota badela igual nahiko individuala den kirol bat, normalan binaka edo banaka jolasten dena, eta guretzat importantea da individualtasun hortan taldea ere osatzea, talde baten parte sentitzea, eta esan dezun bezala artikutzako hori pixka bat hori sendotzeko egin genuen, ikusi genuen gainera familiak eta anai arrebak ere ekarri zituztela, orduan pixkanaka gure helburua bada pixka bat familia bat edo sortzea, bai.
tribu txiki bat, ez? Azkenean, pilotaren inguruan artikutzaz gain, hola, udara honetan holako sagardotegiko txapelketan parte hartu zuten, aur batzuek, gauza bera, pixko bat txapelketak egin zuena bilgune, inguratu ziren familiak, aurrak, halako giroa, eta ezagutaraztea ere bai pilota eskola berri hau, ez? Txikitasunetik, pixkat horre leio bezala. Eta bestela iniziatiba bezala, igande honetan parean elkarteak antolatu zuen igande sasoien parte hartu genuen, horre gehiago emakumeak kirolera hurbiltzeko eskaintza, Irunen zegoen eskaintzaren parte horregon ginen, eta hortara ere esatea badagoela emakume helduek ganako deialditxo bat, ostegunetan frontoi txikian, arratsaldeko 7:00-etatik 9:00-etara litzateke, eta animatzea, edozein mailakoak ongi etorriak izango dira, eta pozik hartuko ditugula. Aipatu behar genuen orain, hori da ikasturte hasiera, emakume palan aritzen diren emakumeen talde horrez gain, ikasturte hasi duzuen, neska mutilekin. 21 zenituztela hasieran aipatu duzu, ez dakit orain nola zabiltzaten eta nola hasi dituzuen entrenamendu horiek? Oraintxe 12-13 dauzkagu. Egia da 12-13 horiek espero dugula maiztasun handiarekin etortzea, orduan hori polita da, baina egia da talde txikiak direla momentuz eta nahiko genukela pixka bat zabaldu. Orduan, astelen eta ostegunetan daukat entrenamendua, astelenetan hemen, frontoi handian eta ostegunetan frontoi txikian. Eta hori 8 urtetik 14 urtera arte, 13-14 urtera arte. Orduan, norbaitek interesa balu, animatu dadila, bai. Berkiz zer egin behar da zehazki interesa dutenek, hori, errateko edo apuntatzeko edo entrenatzen hasteko. Hor bide desberdinak daude, alde batetik hurbiltzea, astelen arratsalde batez edo ostegun arratsalde batez guen hemen egoten gara. Bestalde badugu web horri alde bat, irubebikoitza, atxiki.eus, hori da. Eta, sare sozialetan ere gaude, eta, hori, jartzea gurekin harremanetan nahi izan ezkero. Orain dela gutxi jakin genuen, Iker Ramiano pilotari ere zuekin ibiliko dela lanean, entrenatzaile gisa, eta hori ere, leheno aipatu dugu, zuek ere pilotariak izan zarete, Iker horre bertan dago, pentsatzen dut, batez ere aurrentzat, zuek erreferente edukitzea hor, eta ikustea, nola baiterrateko etorkizuna badagoela pilota munduan, eta gustatzen bazaie, hortik ere tiratzen aldutela, garrantzitsua da, ez? Bai, nik uste dute referenteak izatea oso garrantzitsua dela. Pertsonalki nik behintzat pixka faltan bota izan hon hori, eta baita ere referente, ez dakit nola esan, hurbilekoak edo. Azkenan telebista hortxe daukagu, Euskal Pilota gizonezkona bereziki hortxe dago beti ikusgai, baina azkenan gertukoa izatea eta bertan ere badibidez Iker bezalako pertsona bat ere egotea nik uste dut importantea dela, eta beraiek ere harreman hortan eroso sentitzea, lasai sentitzea eta disfrutatzea gurekin, bai. Ederki, aipatu dugu zeharka uste dut, baina mailarik ez da behar, ez? Hemen hasteko, nahi dut, trebatu ez dena inoiz ere pilotan, edo pilota probatu ez dunak ere lekua izanen du, ez? Gogoa da behar dena, ez? Garrantzitsuena da gogoz etortzea eta gozatzea. Ez dago, beste gako baldintzarik. Ederki, zorte hon zuen ibilbide berri honetan, ekimen berezita polit bat da, eta, espero dugu ere jendea zuen gana hurbiltzea merezi du eta. Pilotan gehiago trebatzeko eta pilota familia txiki bat egiteko hemen atxiki pilota eskolan. Eskerrik asko biei. Esker.